Ibaitik itsasora! Palestina aurrera! Ibaitik itsasora! Palestina aurrera! Palestina aurrera! Ibaitik itsasora! Palestina aurrera! Ibaitik itsasora! Palestina aurrera! Ibaitik itsasora! Palestina aurrera! Ibaitik itsasora! Palestina aurrera! Lotu zareten guztiei, gaurko bidea bakarrik ez. Irailaren 10ean hasitako bidea, Ibaitik itsasorako bide hau, larunbatean aietuko da bere helmugara eta gaurko etapak ere bere biziko garrantzia du denongan eta gure herriarengan ere bai. Azkenean denok dakigu zer gertatzen ari den Palestinan, zenolako genozidioa jarri dute martxan eta momentuz, itxura guztien arabera, bere bide hortatik segiko dula, eta horrek erantzun bakarra du, eta zuek ematen ari zaretena da hori. Genozidioaren antzinean, halako sarraskiaren antzinean, herriaren erantzuna, herritarren erantzuna, protestek egunero lekua dute Euskal Herriko puntu ezberdinetan, hainbat ekintza egin izan dire, bai beran eta bai inguruetan, hemen ere Gernika Palestina ekimenaren baitan, herriko etxean, herriko etxeko plazan, maiz bildu izan gara, burrunba ere berriki antolatu dugu Euskal Herriko hainbertze herrirekin batera, eta gaurko eguna, mugarri hartuta, egun hauetan zehar edo hilabete honetan zehar, dokumental ezberdinak eta lanketa ezberdinak egiteko ere balio digu, erakusketa bat ere izanen da hilabete bukaeran ikusgai. Eta hemendik, eskerrak ematea bertzerik ez, hemen bildu zareten guztiei, ikusten zaituztet itzaletan zaudetela gehienak, bidean ere beroz sufrituko zenutelakoan, baino antzi gabe, munduaren bertze parte batean, gu baino puskaz gehiago sufritzen ari direla egunero, eta eguzkitan egote honek, hangoarekin konparatuz ez duela deus ikustekorik. Gaurko berriak edo azken egunetako berriak ikusita, batzuk Espainiako bueltari urrezko domina eman nahi diote Madrilgo erkidegoan, Palestinaren aldeko genozidioaren aurkako protesten kontra egitegatik ere, bueltari urrezko domina eman nahi dioten bitarte honetan, guk gure bidean segiko dugu, guk bueltak eta bueltak ez direnak denak geldituko ditugu,
behar diren neurrian, behar diren erritmoan, munduak jakin dezan, hemen herri bat badela, bertze herri batekin senidetua, Palestinako herriari gorazarre egiten eta babesa zabaldu nahian, eta herritarren indarra eta herritarren protestak sekulako indarra dutela, sekulako beharra dagoela, eta horren emaitzak ere ikusten direla. EHUk adibidez, 257 milioiko proiektuak alde batera utzi ditu, Israelgo herriarekin harremana zutelako, eta hori dena ez da EHUren eskutik etorri, hori herriak egindako protesten ondoriotako bat izan da, eta hola, zientoka eta zientoka, konponduko ez diren edo konponduko diren esperantzan, baina holako kontuak eginez, guk indarra eginen dugu, gure eskuetan dagona egin, protestekin segi, eta erakutsiz Euskal Herrian Palestinaren alde gaudela eta Israel estatu genozida bat dela. Beraz, mila esker etortzeagatik, arratsaldean ere ekitaldia izanen da, orain bazkaltzeko tenoria izanen duzu despido baitan. Honegin, deskantzatu alduzuena, bi etapa gelditzen dire bukatzeko gure bidearekin, baina momentuz larun bateko kontuekin, bideak gerora ere segiko du, eta segitu beharko du, noski, eta badakizu. Hontan segi, eutxi gogor, eta gora Palestina askatuta. Ongi etorri Ibaitik itsasora martxa honetako kideei zein beran elkartasun martxa honetara batu zaretenei. Tuteran hasi eta Hendaiarainoko martxa da Palestinaren alde eta Gazako genozidioa gelditzeko eskatzeko. Palestinako lurralde historikoak Ibaitik itsasoraino askatasunaz, berdintasunaz eta justiziaz gozatzeko duen bidezko nahia aldarrikatu nahi dugu gaurko ekitaldi honetan. Kausa palestinarrari laguntzeko Euskal Herriko lurralde osoko herri eta hirien sare handia ikusarazi eta aktibatu nahi izan dugu martxa honekin. Txalaparta doinuekin eman diogu hasiera. Gure doinuak eta soinuak balio dezaten lurra ernatzeko. Beratarrak eta Euskal Herritarrak ohartarazteko eta oroitarazteko genozide bat gertatzen ari dela Gazan, eta guk ezin dugula bertzealdera begitu. Segidan, Aitor Elespuru Egaña berako alkateak hartuko du hitza. Arratsaldeon eta ongi etorri den hori gaurko saio honetara. Bai beratarrak, bai inguruko herritatik etorri zaretenak eta hemen Euskal Herri osoko jendea dago, eta batez ere Ibaitik itsasora ekimen honetan, martxa honetan parte hartzen duzuen guztioi, eta jala Palestinari ere besarkada handi bat. Zaila da, zerbait berria erratea ez, hainbeste hitz egiten da, egunero, telebistan zuzenean ikusten ari gara genozidio bat, eta erran behar da genozidio bat dela, kostatu da, onartzea, baina lotxagarria da ez, genozidioa dela, ez dela, eta eztabaida horiek. Orduan erran behar da genozidio bat dela, eta salatu behar da Israelgo estatu terrorista. Bai, hola ozen erran behar da, Palestinan daraman okupazioa eta apartheida salatu beharrekoak dira. Gaur aditu dut irratian, 75.000 hildako ofizialki daudela, baina ez datu saltza handia da eta 6.000 ere aditzen da. Izugarriak dira irudiak, aurrak, emakumeak, jendea aratonata, infernua bihurtu da Palestina. Kaiola batean
insektua balira bezala ara eta ona, gaur dokumental bat ikusi dugu eta han aipatzen zen, ez? Oin dela 50 urte ere, insektuak balira bezala anikilatu behar zirela palestinarrak. Hemen, hau herri zapalduen borroka bada, gu ere herri zapaldu bat gara, beraz, gure elkartasuna, hemendik, eta hortan datza gure internazionalismoa, ez? Herri zapalduen artean, elkartu eta elkarrekin borroka egitea besterik etzaigu gelditzen, eta hemendik gure besarkada handiena. Gero, Europan eta bai munduan, eta Europan da hemen gure inguruan ere bai, eskuin muturraren gorakada, nabarmena da, faxismoa ere bai, eta lehen aditu dut hor dokumentalean norbaitek errandu faxismoa delitu bat dela. Beraz hemen kriminal hauniz dago, delituak burutzen, beraz horren aurrean ere pareta handi bat eraiki behar dugu gelditzeko, hori, ze badakigu zer olatu datorkigun, oin dela 100 urte bagenekin nola badakigu, nola ginen, eta ematen du 20. mendeo pasata gero, ez dugula ikasten. Eta gero salatu militarismoa ere bai, ez? Bardetako tiro eremu hor dugu. Euskal Herrian industria armamentistikoa garrantzitsua da. Erdizkutuan egiten den gauza bat, baina hor dago. Bai? Eta ezagunak dira, enpresak hortara dedikatzen direnak, beraz, hoiei ere boikota eta kolaborazionistei boikota egin beharra eskatzen da. Hor daude CAF, hor daude beste hainbat enpresa, baina azkenean kolaborazionistak Europa da, gu ere Europan gaude, eta estatu batuak eta mendebalde guztia. Beraz, lehen aipatu du nahiak lurra ernatu behar dela, gu kontzientziak eta gure harimak ernatu beharko ditugu, ari gara, tantaka, azkenean urtantak itsasoa bihurtzen dire, eta olatu hau edo elur bola bat baliz bezala onditzen doa, ikusten da, besterik ez, azkenengo asteetan. Gure dena da garrantzitsua hemen egiten dugun gure txikitasunetik edo gure tokikotasunetik, azkenean denon artean, noizbait hau gelditzea lortuko da, Ego Afrikan lortu zen bezala. Ego Afrikan apartheid gobernua erori zen, eta hemen ere, Israelgo estatu zionista terrorista erortzen denean, orduan errango dugu, Palestina libre dela. Oraintxe irakurriko duten poemaren autoria Fatwa Tukan da, 1917an jaio zen Palestinan. Poeta da eta ezaguna da Israeldar okupazioaren aitzinean poesiaren bitartez erresistentziaren alde borrokatzeagatik. 1967ko gerra ondoren poesia politikoagoa idazten hasi zen. Haren ahotsa bihurtu zen palestinar emakumeen erbesteratuen eta okupazioaren aurkako borrokaren simbolo bat. 20. mendeko palestinar poeta ezagunenetarikoa da, emakume izanik gainera bertze hainbat emakumegan ere eragina izan du, bai Palestinan, baita mundu osoan ere. يكفيني أن أدفن على أرضي، سأذوب وأختفي في التربة، ثم سأموت كزهرة يلعب بها طفل من بلدي. يكفيني أن أبقى وحيد ظل وطني، يكفيني أن أكون قريبا منه كحقنة من التراب، يكفيني أن أموت عليه كزهرة على التراب. Suficiente para mí morir sobre su tierra, ser enterrada en ella, deshacerme y desaparecer en su suelo, luego retoñar como una flor con la que juega un niño de mi país. Suficiente para mí permanecer abrazada a mi patria, estar en ella tan cerca como una manotada de tierra, una astilla de vidrio, una flor.
orain Labiaga ikastolako ikasleek Ogazako ume bihurriak olerkia irakurriko dute. Ogazako aur bihurriak Khaled Jon Palestinako poetak idatzi zuen, aur literatur idazle, kazetari eta editorea da. Rafan jaio zen 1978ko urriaren 28ean. Gaztako Al-Shaboura errefuxiatu eremuan hasi zen. Poema hau Gaztako herritarrek 2014 urtean jasandako erasoengatik idatzi zuen Khaledek. 2014ko uztailetik abuztura 2251 palestinar erail zituen Israelek. Eta 451 biktima haurrak izan ziren. Gazako bihurriak, Gazako bihurriak, zuek etengabe traba egiten zenidaten horiek nire lehiopean oiukariz. Zurekin izora beteten denuten horiek huesos eta kantxos. Zuek, Lorontzia puskatu eta Balkaiko nire makarra ebatxe zenidaten horiek. Entzun zaitezten. Eta ari oiuka nahi bertze. Eta puskatu Lorontzi guzti-guztia. Ebatxe lore guzti-guztia. Itzul zaitezten. Bertzerik gabe itzuli. Hil behar izanez ni. Hil behar izanez ni. Bizirik behar duzuzuk, ene historia kontatzeko, ene ondasunak saltzeko, oial zatia erosteko, soka sorta batekin batera. Izan dadin soka zuria, eta luzea, mutur batetik bertzera. Hartara, mutikoren batek, Gaza nonbait, zerua duenean bere begietera aurrez aurre, sugarretan alde egin zuen bere aitaren zain den bitartean. Inori errangabe adio, ez bere aragiak, ez da bere buruari ere errangabe adio joan zena. Ikusteko orduan mutik honek kometa bat, zuk niretzat egindako kometa bera, bere buruaren gainean egan, eta pentsatzeko orduan, instant batez, aingeru batek maitasuna duela garraio. Hil behar izan ez ni, ekar dezala honek itxaropena, bilakatzeko ipuin batean gero. Hementxe geratuko gara. Ez duzue zuen larderiaz gure ideiaren dirdira itzaliko. Ez gaituzue hartu dugun bidetik baztertuko. Ezinezko gauza gara zuentzat. Ramala, Galilean, hementxe geldituko gara. Zuen bularren gainean, arresia legez. Hementxe, zuen estarrian, kristal zati legez. Hementxe, zuen begietan, suzko ekaitz legez. Hementxe geldituko gara, zuen bular gainean, arresia legez. Tabernetan, harrikoa egiten. Jaunei, kopak zerbitzen, sukalde beltzetako zola garbitzen, seme alabentzako mokadua zuen letain luzteetatik kentzen. Hementxe geldituko gara, zuen bular gainean, arresia legez. Gose, biluzik, zutik, bersoak kantatzen. Karrika ernegatuak manifestazioaz betetzen. Kartzelak duintasunez betetzen. Aur belaunaldi amorratuak eginen ditugu behin eta berriz. Babeslekua eskaintzen dizut, erregu eta otoitzen bitartez. Auzoa eta minaretea bedeinkatzen ditut, babesteko zuzieren gandik. General baten agindua direnetik,
bombardaketan bilakatzen diren arte. Babeslekua eskaintzen dizuet zuri eta tikiei, beraien hiliekin talka egin aitzinetik, zuziaren norabidea aldatzen duten txikiei. Babeslekua eskaintzen dizuet zuri eta orain txitak abian nola lo egiten ari diren txikiei. Lo daudela ez doaz ametsetarat. Badakite heriotza etxe kanpoan mehatxuan dagoela. Beraien amen malkoak usuak dire orain, segika doazenak, hilkutxa bakoitzaren gibeletik. Eskaintzen diot aitari, txikien aitari, bomben ondotik kurrungatzen den etxea eusten duenari. Erregutzen dio hil aitzineko momentuari. Erruki zaitez, itxoin pista batez, txikien obebeak nire bizia maitatzen ikasi dut. Beraien bezain polita izanen den eriotza, eskaini ezaiezu. Babeslekua eskaintzen dizut, min eta eriotzaren gandik. Babeslekua gure setioren lorian, hemen piztiaren sabelean. Gure karrikek jainkoa goraipaten duten bomba bakoitzarekin meskita eta etxeen gandik errezatzen dute. Bombardaketa iparraldean hasten den bakoitzean, hegoaldean gure erreguak altxatzen dire. Babeslekua eskaintzen dizut, min eta sufrimenduaren gandik. Eskritura santuen hitzekin, laranjak babesten ditut fosforosko brasa eta esmogaren odeien itzalen gandik. Babeslekua eskaintzen dizut, jakinda errautsa joanen dela, eta elkarrekin maitemindu eta hil diren horiek noizbait irri eginen dutela. Arrasalde hon denoi, hona etortzeagatik. Tuteran, Ebro ibaitik, Hendaiarainoko oiezko bilaldia, Euskal Herria eta Palestinan arteko elkartasunaren adierazgarria da. Palestinako lurralde historikoan, ibaitik itsasoraino askatasunaz, berdintasunaz eta justiziaz gozatzeko duen nahia aldarrikatzen du. Ibilbideak 11 etapa ditu, eta Euskal Herriaren eremu administratibo ezberdinak lotzen ditu. Funtsezko bi helburu lortzeko sortua da. Batetik, Euskal Herriko lurralde osoko herri eta hiriek auzi palestinarrari laguntzeko sare handi bat ikustaraztea eta aktibatzea da. Eta bertzetik, okupazioarekin eta genozidio sionistarekin kolaboratzen duten Euskal Herriko enpresak eta erakundeak ikustaraztea eta salatzea. Bardeetan, Israelgo armadarekin elkarlan estuan diharduten NATOko aireko indarrek bombardaketak egiten dituzte. Kafek Kastejonen, Artikan eta Irunen ditu lantegiak eta bulegoak. Enpresa hau, tranbia lineak eraikitzen ari da Jerusalem ekialdea legez kanpoan exionatzen laguntzeko. Torresen fabrika. Israelgo armadari produktu teknologikoak sartzen dizkion enpresa da. Osasun bideak, Nafarroako erakunde publikoak, ekonomia sionistaren alde egiten du. Teba enpresaren, israeldarraren sendagaiak erosiz. Zararen Iruñako ontzi insigniak, lurralde palestinarraren legez, kanpoko okupazioan inbertitzen du, eta sionismoarekin kolaboratzen duen multinazional espainiarra da. Eta Carrefour, Frantziako multinazionalak legez kanpoko kolonietan negozioak ditu lurralde okupatuan. Eta Gazan, genozidio egiten duten soldaduei janaria oparitzen die. Era berean, etapak igarotzen ari diren hainbat herritan, herri palestinarrekiko elkartasun harremanak estutuko dira. Ongi etorri beroa egiten diegu
ibilaldean parte hartu duten kidei. Palestinan gertatzen ari diren genozidio salatzeaz gain, genozidio horretan parte diren Euskal Herriko konplizeak ikustarazi badizkigu eta Palestinar herriak hain beharrezkoa duen elkartasuna gizarte osoa zabaltzen egindako lanagatik. Ekitaldi xume honetan, gure herrian, beran, Palestinako Masafer Jata herriarekin aidetxe edo senidetzea egiten dugu. Palestina eta Euskal Herriko bi herri hauen elkartasun loturak sendotzeko eta askatasuna sustatzeko. Palestinari babesa adierazi nahi duten pertsona guztiai, kalera atera eta martxarekin bat egitera animatzen ditugu. Gora Palestina askatua! Gora! Josuk aipatu du Masafer Jata herriarekin aidetasun simboliko bat eginen dugula, eta Palestinako Amalurraren egunean zuen gibelkaldean olibondo bat landatu genuen, eta ideia da hemen eskutan duten plaka hau hain jartzea. Orain provisionak jarriko dugu, ekitaldia bukatuta, baino ideia da zerbait txukuna jartzea intzintxego. Orduan erakutsiko dizuet zein den plaka, bai? Bera Masafer Jata, alde batetik ikurriña dago eta bertzetik Palestinar bandera, eta gero azpian jartzen du elkartasuna eta askatasuna. Palestinako dabke dantza elkarrekin dantzatzera gonbidatzen zaituztegu, elkartasun keinu gisa. Orduan, dantza badakizuenak altxatu eta etorri dantzara. Dabke dantzarekin energia eta indarra adierazi nahi izaten dute. Eta hori bera, helarazi nahi diegu guk ere hemendik. Venga, animatu dantzara!
momentuz lurrian, eta jendeak jetatzen duen. Luego vamos a poner uno de verdad, hoy es provisional. Tiene olivos, Tiene olivas. Hori da, bera.